Eta gaurkoan Pitxanbir proiektuaren bi antolatzailerekin egoteko aukera izanen dugu, gainera gaur bertan Iruñan daukate bilera topaketa edo beraiek azalduko digute askoz ere hobeto. Arratsaldeon Iker Legarda eta Mikel Iribarne Garai, eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Arratsaldeon, mila esker aukera hau ekarri emateagatik, pozik. Osongi, azaldu iguzue, zer da Pitxanbir? Bueno, Pitxanbir, vale. Pitxanbir ekintzailei zuzenduta dagoen ekitaldi bat da, non zonaldeko ekintzaileak daukate aukera aurkezteko beraien proiektuak, eta gero badaude epaile batzuk, zeinek feedbacka ematen duten proiektuai, eta proiektu guztien ondoren daukagu 30 minutu guztien artean hitzaiteko garagardoarekin eta jateko zerbaitekin, eta hori da, gutxi gora bera. Noiz sortu zen horrelako proiektu bat egiteko ideia? Gure karreran zehar, lehen urtean egon gara Finlandian 7 astez, eta egon gara eventu ekintzailetasun eta eventu askotan, eta bat zen pitching eventu bat, pitchinga da, eta orduan ikusi genuen karentzia bat zegoela hemen Euskal Herrian, eta beraz, esan genuen, eta zergaitik ez dugu guk pitching eventu bat egiten, guri hainbeste lagundu digun eventu bat. Eta orduan aurrera egin genuen, lehenengo Donostin egin genuen, eta gero momentxe gaude Iruñan. Hori da, Finlandian guk proiektu bat aurkeztu genuen, eta egia esan guri lagungarria izan zitzaigun ekitaldi hau, eta horregatik erabaki ginen hemen egitera laguntza hori beste hori ere eskaintzeko. Esan beharra dago zuek ikasleak zaretela, ez? Mondragon Unibertsitateko ikasleak zarete, beraz ikusten daia hasieratik dantzatzen zaretela, ez? Horrelako gauzak egitera, eta esan nahi dut hori antolatzaile moduan zuek ikasleak zarete, ez? Nondik sortzen da hau, nortzuk zarete honen atzean zaudetenak? Gu Mondragon Unibertsitatean ikasten dugu, lehen gradua, eta lehen graduan lehenengo momentutik sortzen ditugu olako proiektuak, beti taldean gan egiten. Gure taldean, Koena dugu izena, 17 gara taldean. Proiektu hau zehazki 3 pertsonek burutzen dugu, Mikelek, Carlos, hemen ez dagoena, baina, eta 3-ok. Eta hori da, egia esan lehenengo momentutik, olako ekitaldiak, proiektuak eta bestelako gauzak egiten ditugu. Beraz, zuek 3 zarete, ez? Batez ere buru belarri zaudetenak proiektu honetan. Hori da. Eta gero zuk esan duzu, jende gaztea gerala, eta egia esan batzutan udaletxera edo gaudenean galdetzen digute, zuen nolatan zeatea hain gazteak, eta egia esan lehenengo momentutik Ikerrek esan duen bezala pistinara botatzen gera, ez? Azkenean iniziatiba eduki behar dugu, eta hori da, beldurra kendu eta ekin, ez da? Ikusten da gainera, kanpora joate horrek asko laguntzen duela, ez? Batez ere zuei. Bai. Bentsat ideia hortik dator. Urtero azkenean bidai bat daukagu, lehenengo urtean Finlandian egoten gera, azkenean karrera modelo, ikasketa modelo hori bertatik dator. Bigarren urtean egoten gera San Franciscon, Silicon Valleyen, azkenean startup prozesu hori handikan dator ere baita oso garatua dago. Eta hirugarren urtean egiten dugu bidai luzeena, 2 hilabete Txinara eta 2 hilabete Indiara, eta bertan ekonomia, garatzen dauden ekonomiekin bertan egoten gera, eta egia esan, handiek hori esaten dute asko ikasten dela. Hori guk oraindik ez gara egon, baina... Gainera, beste kultura batzuk ezagutzea oso garrantzitsua da, ikasten duzu eta pertsona bezala asko bazten zera. Zuen proiektu honen bidez, zein da zuek aurrera atera nahi duzuen helburu nagusia, edo zein da zuen asmorik garrantzitsuena? Gehien bat, Euskal Herriko, seguro nago, bakoitza bere etxean eta Nafarroan eta Iruñan, jende asko dagoela beti, eta nik proiektu begin nahi dut eta pixkat beldurrarekin etxean geratzen direla, baina badago ere beste jende asko, gu bezala iniziatiba daukala eta paus hori egiten duena eta benetan hasten direla beraien ametsak bihurtzen. Eta orduan nahi dugu eman aukera guri eman ziguten bezala, beraiek aurkezteko beraien proiektuak, benetan feedback on bat jasotzeko, proiektu hori hobeto garatzeko eta hori da, ez da azkenean beraien beharrak asetzeko eta hala ere ezagutzera emateko. Eta gehien bat ere proiektu horiei difusio bat ematea. Azkenean
noski dela hemen Iruña proiektu horiek, baina jende askok ez ditu ezagutzen. Eta Mikelek esan duen bezala, gure helburua baita ere proiektu horiei jendeak ezagun ditzala eta lagungarri izatea bere bintzat. Laguntzea, bai. Bai, hori da. Azken finean igual ikusi den behar edo gabezia handi hori ez, bakoitzak bere etxean edo norberak bere proiektu hori egiten du, baina munduaren zati handi bat ez da horretaz enteratzen. Eta leku hau da, aproposena ez, gutxienez hori ezagutarazteko. Bai, hori proiektuentzat eta gero, nik ere esan duen zela, gero daude 30 minutu networkingerako, hau da, bertara hurbiltzen diren pertsonek beraien artean ikusteko, hitz egiteko, ideiak, pixkat hitz egiteko beraien proiektuei buruz, hor sinergiak, enpresen artean sinergiak egin daitezke, eta benetan da mundu horretan pixkat interesa daukaten guztien topaketa eta gauza oso aberasgarria, nahi duenentzat beti egiten esaten dugu, badago jendea, juten dela, baina benetan gu bertan Finlandian egon ginen eventu guztietan jute ginen open minded, ezta, pixkat burua irekita, jendea ezagutzera eta kolaborazio asko sortu genituen, zergatik azkenean eventu hauetan jendea oso irekita dago. Egia da guri ondo juntzitzaigula. Horrelako zerbait Euskal Herrian egiten den lehenengo aldia da? Ez, egia esan, lehenengo edizio bat egin nahi nuen Donostian, apirilaren 6an izan zen, Keller egoitzan, aurkeztu ziren 7 proiektu, eta hemen Iruñan geroago azalduko duen moduan izan genituen 3 epaile, eta hori, bat pertsona joan ziren ekitaldira, eta egia esan oso ondo atera zen, eta horregatik animatu gara hemen Iruñan pausua ematera bai. Beraz, Donostin izan zenuten harrerarekin pozik, ez? Bai, probatu genuen Donostin azkenean pixka bat gu Irunen daukagu fakultatea eta beraz Donostin ikusi genuen lehenengo urratsak eman bartzirela eta ikusi genuen hurbildu zen jendea disfrutatu egin zuela eventuarekin, benetan onuragarria izan zitzaiola beraien proiektuentzat eta beraz aplikatzea igual jendean nafartar asko dauzkagu eta bertara beramatea pentsatu genuen. Ze jenderentzat zuzendua dago? Edo zeinentzat irekita dago edo ekintzailea izan nahi duen norbaitentzat? Bai, irekita dago. Gehien bat, ekintzailetasunari buruz interesatzen den jendearentzat zuzendua, baina irekia guztiz. Agian, gehien bat gazteontzat, zaren daude gazte asko langabezian daudenak eta proiektuak hasi nahi dituztenak beraien kabuz lana lortzeko eta lan egiteko, baina irekiak ez, Mikel? Bai, azkenean zerbaitik ez, batxierren igual orain selebitateekin pixkat buru belarri daude, baina zerbaitik ez beraiek ere proiektu asko dauzkate aurrera eramateko eta espazioa proposa da azkenean jendea ezagutzeko, kolaborazioak sortzeko eta egia esan aberasgarriak izaten dira. Egia esan aipatu duzuen hori ez oso interesgarria da. Gaur egun gazteriaren artean hain ospetsua den langabeziari aurre egiteko modu batez, oso interesgarria. Bai, azken finean lanik ez baduzu aurkitzen batzutan zuk sortu behar duzu. Hori da, azkenean ez badago, sortu egin behar da. Horretarako lekua proposa asmatu duzu ezuek ere. Hori da. Oso, Iruñan izanen duzue gaur bertan, saio hori nun izanen da eta zer dutan? Gaurko saioa Gazteriaren etxean izango da, arratsaldeko 7:00, 8:00 lehendabizi proiektuak aurkeztuko dira eta geroago networking denbora izango dugu, Garagardoarekin eta Janariarekin, guztion artean hitz egiteko. Gaurkoan 3 epaile izango ditugu, lehenengoa Beatriz Blasco izango da, berak zeinen lan egiten du, hemen Iruñean dagoen enpresa bat, enpresa berriei laguntzeko eta hola. Gero Johan Gustafsson daukagu, Johanek Sueziakoa da eta Suezian 4 urtez ekintzailea izan zen eta hemen Bolsa Books negozioa ireki du. Eta amaitzeko Koldo Aiestaran daukagu, bera Kukusumusu marka guztiok ezagutuko duguna beste batzuekin batera egin zuen, eta horiek izango dira proiektuei feedbacka emango dioten 3 epaileak. Zenbat aurkeztuko dira? Zenbat proiektu? 5, arratsalde honetan 5 proiektu aurkeztuko dira, sektore guztietakoa.
Badaukagu Feelback Events, dela hori festa antolatzaile bat, badaukagu Urdin Nova, beraiek egiten dutena da energia berriztagarriak erabili, kontsultoria egiteko eta energia kontsumoa gutxitzeko, ez? Gero daukagu ere Bambukoa, dela bambuz egiten diren bizikleta batzuk. Gero hago Kale Food, hau oso interesgarria dela benetan, direla ekitaldi batzuk, food truck batzuekin, kalean, gastronomia eta hemengo lekuko musika impulso bat emateko, ez? Bai, hori da, zinean. Eventu bat non juntatzen diren bai musika, lekuko musika, lekuko komertzioak eta pixkat gastronomia, musika eta kultura bateratzen diren eventu bat da. Bai, eta azkenik daukagu Bainoa, dela coaching moduko bat, proiektu berriei eta talde eta enpresei laguntzeko beraien helburuetara iristen modu egoki batean. Eta hau denak Nafarrokoak, ez? Hori da, bai. Iruñera gerturatuko direnak, oso interesgarria. Mila esker, bikote, ondo joaten den gaur arratsaldekoa eta zorionak egiten duzuenagatik. Mila esker. Mila esker zuei.